Portugaleteko piztinako irudiak eta ona hemen Espainiaren hasierako zazpikoa. Patricia de Soto, Blanca Gil, Olga Domenech, Irene Hagin, Miriam López Escribano, Jennifer Pareja eta Cristina López. Entrenatzailea oso ezaguna den Joan Jane. Eta ordezkoak Pilar Peña, Clara Ayer, Matilde Ortiz, Maika García, Laura López eta Laura Ester. Hori Espainiari dagokionez eta Greziako zazpikoa urrengo hau izango da. Maria Chouri, Cristina Choukala, Konstantina Kouteli, Elektra Souni, Kiriaki Liosi, Alkisti Abramidou eta Alessandra Asimari. Eta gure ondoan, Izusko Arias, Izusko, zer moduz? Ondo zamerko. Bueno, dana dago prest partidori hasiera emateko, Greziako entrenatzailea George Morphesis dugu, eta momentu batetik bestera, hortxe ditugu, baloiaren bila bi taldeak. Ikus dezagun beraz, lehenengo jabetza zeinintzat da Grezia, eta oraindik ez dugu golik ikusi, ez jokaldi bat gehiagorekin, ez jokaldi normaletan, ze gertatzen den oraingoan. Hortxe da Grezia azkenengo segunduetan, 15 segundu, lehen laurrena bukatzeko 23, eta begira, zeuk esan, eta bira zer... Zeudela, oinatik hartu, eta orduan, beste jokaldi bat, bosgarrena jokaldi bat gehiagorekin, oraindik esan bezala golik ez. Ezin da ez aurkaria heldu, hori falta da jakina, hortxe Blanca Gil, eta oraingoan bat eta batekoa, oraingoan bai, bigarren laurdenean, hirugarren minutuan, Espainiak berdinketa lortu du, hortxe da jaurtik eta beste aldera, zeuk esan orain arte nagusitasunak eta ez dituzte aprobetxatu Espainiarrek, orain honetan bai, hortxe Espainiakoen aulkier ikusi dugu, eta begira, erantzuna berehala, hortxe dago Izusko, behitu. Bai, nola egin duen, 2-3 eta tesen. Bueno, bi eta bat aurretik Grezia, 2 minutu pasatxo atsedenaldia egiteko, eta orain bai buiarekin behar bezala jokatu du Espainiak, Maika Garziak ez du alperri galdu aukera hori, eta berriz ere berdinketa markagailuan. Bai, oraingoan pasea oso nahi izan da, eskura, pasea eskura baldin badaukerak ematen dio buiari. Jokua eta oso garbi ganera jaurtitzeko aukera hori ez. Oain esango nuke, igual Patriziaren utza, baloier igual ez du ikusi, baina gero urrunetik izan da jaurtiketa. Bote satarra ere egin du, hor daukagu. Horretan bieskuekin joan behar da tezaina, ez du baloia ikusi, baina oso urrunetik izan da jaurtiketa hori eta hain urrunetik ezin da... Baina Palmares hor dago. Hori argi dago, bai. Eta Espainia eta Grezia dira aurrez aurre, eta egia esan, ikusgarria orain gola, Jennifer Pareja sartutakoa, bai. Parejak, bai, Jennifer Pareja 6 zenbakia daraman neskak sartutako gola, eta Espainiaren zat da, zutoinera zuzenean, baina argi dago, hemendik kanpotik esatea, erraza izaten dela, baina gero hor uretan, ondo egin behar da, edo. Jaurtik eta ederra, orain, 9 zenbakia daraman, zerak Agoliki Gerolimonuk egindakoa, eta hori izan da 4. gola Greziarrentzat. Bai, bere 2. gola eta jaurti. Kontua da, baloia jaso eta jaurtitzea. Hemen ez da git. Zera izan dan, Cristina Choukalaren jaustik eta ona edo atezainak ere lagundu egin dion. Botearen laguntzaz, baloia gora joan da, eskuadran jo, neko gola ona, eta zu esaten pare bat gauza, oain ohorezko mailan Euskaldun bat badago, Leire Sarasola Mataro taldean, Marista Zibilitakoa, eta oain Bartzelonan ikasten. Blanca Gil dugu baloiaren jabe, berriz ere Laura Lópezekin jokatu du, Laura Lópezek berriz eskatu, honek nola ez Maika Garziarekin jokatu nahi esan du, eta oraingoan bai. Oraingoan ondo atera zaio jokaldia. Ondo hartu du pilota, kontua da gutxigatik ez duela pilota urazpian sartu,
beraz baloia Greziaren aldekoa izango zen, baina epaileek ez dut horrela ikusi, hor jokaldian ikusiko nola sartu den pilota pizka Eurazpitik, baina utzi dute nahiko askar izan da. Hortxe dira Greziarrak, kasu honetan Manoliudaki, hortxe eskubitik, hortxe ikusten dugu eskuma dela egalekoa, askoz hobe izaten da eskerren izatea, baina beti ere ezin da halakorik izan. Eta normalean ezkertiarra ez dagoenean pizkat usten zaio jokalari horri. Pizkat zailago duelako jaurtiketa, baina horretan ikustean nola utzi dioten pizkat sartzen, eta porteria aurrean egon da jokin horretara jaurtu egin du, eta gertutik zaila da tezainarentzat. Laugarren laurdenean, 6-4 Grezia aurretik, 4 minutu eta 45 segundu amaierara iristeko. Eta oin penaltia izan da. Gol aukera izan du hor Maikak, eta jaurtitzerakoan edo falta indio atzetik, eta kanporaketa izan beharrean hor penaltia izan da. Beraz, 5 metrotatik oain Blanka Gilek jaurtiko du. Hortxe du Blanka Gil jaurtitzeko prest, hauz izan daiteke Espainiaren 5. gola. Hori bai arbitroak egin du eman artestu jaurtiko, jaurti eta barruan. Grezia markagailuan. Blanka Gilen bigarren gola. Azkera berezia eta askotan zaila da. Baina palmaresa hortxe dago eta lana antza ondo egiten du edo alase behintzat erakutsi du urteetan zehar Joan Janek. Ganera beste puntatik etorri da. Kontua kontu, uretan Grezia dugu nagusi, 6-5 eta Espainiak berdinketa nahi du eta Blanka Gilek lortu egin du. Ederra orain bai jaurtiketa, besoa ondo luzatuta eta zurua ondo ikusita. Errepikapenean ikusten zenbat beso dauden hor aurrean, baina oraingoan bai Blanka Gilek bere 3. gola da faltak egin denbora aurrera juteko. Beraz, askoz ere zona harriego ikusiko dugu. Grezia defentsan faltarik ez, eta Espainiak egin behar duena hori. Eraso azkarrak edo jaurtiketa azkarra, baina ona. Bestela, eskuzatarako balio. Burua galdu gabe. Eta, begira. Ikate sortea izan du horretan Jennifer Parejak. Zazpi eta zazpi egia esan, azkenengo batez ere 2 laurdenak, oparoak izan dira goletan. Eta zazpi. Eta Maika berean, berean ez dakiz zenbat kanporaketa lortu dituen. Orain goletan zera Liosi kanpora. Hortxe da berriz ere Pareja, beste aldera, Parejarentzat berri ere baloia, Blanka Gilek eskatu, baina Bullarekin jokatu du eta Maika García ederra. Oso ondo mugitu dute eta oso pase bikaina 2 metrotara, ondo altzatu da Maika eta erremate oain bai bikaina, hori ikusten errepikapenean, nola hartu duen lekua. Eta zenolako eta horrekenengo laurdenetan partidua. Defentsa aldaketan etorri da pizkat Espainiaren hobekuntza hori, eta batez ere agertu behar ziren jokalariak.